Azterketaren lehenengo ariketa honetan, bi polinomioen arteko zatiketa bat egin behar da. Eta gainera ariketan esaten digute, Ruffini erregera erabili baldin bada egiteko, Ruffini bitartez. Kasu honetan ezin dugu erabili Ruffini, bi x karratuken bat alako zatitzailea. Gogoratu Ruffini aplikatu izateko, x gehiken zenbaki bateaz zatitzeko eskatzen digutenean, bakarrik alda erabili. Orduan, lehenengo gauza da ordenatzea zatitu nahi dugun polinomioa. Kasu honetan, lehenengo 6x berlau, gero ken 8x berriru, x karraturik ez dagoenez izten dugu hemen txunetxo bat, eta gero xak eta gai libreak. Eta hori nazten gara zatitzen. Beti lehen mailarik altuena daukona, zati mailarik altuena daukona. Kasu honetan, 6x berlau, zati 2x berbi, 3x berbi. 3x berbi denez, 3x berbi hemen. Eta orain, juten gara bidertzen, 3x berbi bider minus bat, eta 3x berbi bider 2x berbi. 3x berbi bider minus bat, eta minus 3x berbi, beraz, ona ekartzerakoan, gehi 3x berbi, eta x berbiren azpian ipintzen dugu. Eta 3x berbi bider 2x berbi, 6x berlau, beraz, minus 6x berlau, eta orain, batuk etengo dugu. Desagertzen dago, minus 8x berriru, gehi 3x berbi, gehi 6x, ken bat. Eta orain, errepikatzen dugu, berriro, mailarik altuena daukona, minus 8x berriru, bider, zati 2x berri parkatu. Beraz, minus lau-x. Minus lau-x bider minus bat, lau-x. Ona, minus lau-x. Minus lau-x bider 2x berbi, minus 8x berbi. Beraz, ona, gehi 8x berri parkatu. Batuketa egiten dugu, 3x berbi, gehi 2x, ken bat. Eta berriro, x berbi, zati x berbi aldenez egin, 3x berbi, zati 2x berbi, gehi 3 biren. Edo, gehi 1,5. Nik nahiago zatikiak, Bale. 3 biren bider minus bat, minus 3 biren. Beraz ona, gehi 3 biren. Eta 3 biren bider 2x berbi, eta 3x berbi. Beraz, minus 3x berbi. Zagatzen da, eta 2x eta 3 biren. Ken bat, da, 3 ken bi biren, hau da, bat biren. Beraz, gehi, bat biren. Orain, zatidura, izango da, 3x berbi, ken lau-x gehi 3 biren, eta ondarra, izango da, 2x gehi bat biren.